11 urtegaz barrexe, bitiken pasioan, eta umeak urte bi edo lanpilare, eta horra pasioan plazakotzera arte. Eta zirenak hasi ziren. Eta orduen janozten emoten denporia umea gazarai batea. Dana karrakalde bat sartu nintzen, horrexe refugia tximelarren azpien dauenara. Eta horrezia etiko inozten, lo demás, ni inoz bezira, pitibide gantxika dutenaz, eta zero inakiko etxeko ape, antxeil garrala biok. Ez ki, holango gauzek iziten ziren lehenago. Eta, bombia ioz izanean, niebonen zen beste refugioan, esan dutzut, antximelarren azpikoa, antxemonen zen nire hilo batxuegaz. Eta, bombia jozio duen ganek danak bildurtuten, jakin gendun guri edo ondoan diretzela, ez? Eta, none, pasezan, ez eta 10 minutu edo bomba botata gero, edo gehiago igual apurbet, eta urten zaurin handik, eta gure refugiora sartu zen Rosita Beitia. Hemeko tximelarren behan bizizan. Eta beren alabatxugaz, Josefita izena, buruen dekotzaton dino. Holango, 3 urte inguruko edo gitxi hau, urte bi igual. Egon zan aregaz errefugioan, dinezute moduen, emeko errefugioan, Emekoan. Eta sartu ziren gurera Manu Carrasco eta Rosita Beitia. Beteta guzti zeutze zurie, bueno, polvo, ez ezetuteko moduen, eutze zuride, arpegita dana zurituta. Eta zagatak eta negarrez. Eta nortzut zonek eta bildurtute danok ondoan, eta nire ondoan egon ziren Rosita eta Manu. Eta Rositak hor liburuen epinten dute negarrez eta zagataka esateuen. Ai, le he tenido mis brazos y me ha arrancado el tiro, me ha arrancado la hija Josefita. Horren esplosiñoagaz, berari txakon paseu ez, bai alabatxueki buena ondoan, eskapeiakon. Hilda, claro. Eta Manu Carrasco da, tximerren bizi ebe bai, hortxe Rosita Beitia bizi izan lekuen, eta gote zan horrek etxetxok dinamitekoak, hil ziren haulan soldadu betzuk Santa Mainen egonekoak gerran, hainbatekoak, kanpo ostarrak igual. Eta bajatuten ziren hona herrira, zerbile edolan, eta hil ziren 5 edo 6 soldados de Santa Marina zen zemen bebai, hilda, eta nortzuk izin ziren. Nik tegote idea, 27 inguru hil zirela, Gure nire neba, ondino bizida, hori Esteban, bizidadekos 82 edo ja dau holango residentzia baten, ez? Habe joan zen, etorri zen plazakotzera, ze haun plazakotze izin zen, bueno, kapitala iziti moduen, ez? Eta guan anetxean, etorri zen honantza, eta guzioen sartutia, ze peligro, monsorien zirenak, eta sartutia bai jente askotxu gontzan, danak batera hortxe aguan, hori Kastilon etxean atzean dauena, agua. Ez eta orduntxe egunean izin bazan, Eta ziren sartu dana batera, eta bioiak zein zeurien bajatu, iteizizan bai bajatu, eta ametraiadoragaz. Eta koiotzen nire nebari besoan, holantxek, holango lekuan. Koietzen eta bidute gero hortik, erain bizimodu epinten donik liburuen zer izin zen gero. Eskapoete beti edo, zera ospitala traslado egiten zoriela, ze nazionalak janan zator ziren, eta ospitala eran zorien jameti Bilbotik Bartzelonara. Eta aregaz galdutekin gendun denpora askoan.